estadio handiak zainduko ditugu, besteak beste, Fermin, zurekin, Anoetakoa esate baterako. Baina ez hori bakarrik, Fermin. Hasieran esan diguzu, esan dugu guk, zerbait kontatu nahi duzula. Bai, bueno, jende hasieratik gu jarri genuen noiz bukatu behar zen gira hau, ez? Jarri genuen urriaren lauan. Eta horren jende hasi zen, baina non izango da, bueno, zen genuen esan, horrendikan lotuta ez genukalako, ez? Baina egia da nik ez du ala itxaron nahi, ez nuela itxaron nahi, datorren urtean, esaten, venga, ja, bukatzen denen Anoetakoa, orduan aterako gara, esaten, ez, ni lehen bailen esan, jendeak bere planak egin ditzan, ez? Orduan, egia da nire bizitzan ere bai, oso kontzertu mugarri izan ditu dala, ez? Alde batetikan esan du leheno Bilbon nik bukatu izan ditu dalako nire bira asko, negu garriaken ere bai, bira gente bukatzen ziren Bilbon. Inigoaren omenaldia izan duzen Bilbo kafeantzokian, orduan orain baita ere Bilbon egitea lehenengo bi kontzertu ofizial izango dugu, ez? Gero Miarritzeko daukagu, baina Bilbon egitea horiek 16.000 persona etorriko direla, bi egunetan 8.000 eta 8.000, sekulako zen, ez dago Bilbon hasi behar zen. Gero Anoeta daukagu, egia da baita ere esan zidatela, baina jendea giltua kanpoan, igual, San Mamés, eta San Mamés eraz nahiz joango Bilbon egon banaiz, justo bi kontzertuak ematen. Naiz Anoetara, Irundikan gertu daukagu, etxean bertan, guazen egitera Anoeta, eta gainera, hor daukagu beste bi kontzertu mugarri izan zirenak, ondoan, Belodromoan, negu gorriakek egin zituelako bi kontzertu, 25.000 persona bere gaian, 12.000 eta esan zen Galindoren hauzia irabazi genuenean, ez? Gero gainera, Brakiz Beltza bi Ainoa, ine hori baita eskenien nion pelikula, hor, zinemaldiaren barruan, Belodromoan egin genuen, eta baita zen ikaragarria, ez? Eta horren, azkeneko kontzertu mugarria, izan duzen, kortatuk egin zuen azkena, ez? Hori izan zen, azken gudalantza, eta hori, baron egin zen. Hori egin zen Iruñan. Hor, urriaren lauan, gure azkeneko kontzertuan izango da, Iruñako Nafarroa. Hombre, bertan egongo nahi, ze ona. Bai, oso unkituta nago, nik familia erdia daukadalako baita Iruñakoa, bikoteki idea seme alabak, hango unanua familia guztia, gehi lagunak, eta orduan eramango dugu talde konbiatu bat, izango dela Iruñan baita ere Iruñako bat, dela atera den azkenekoen artean, egon da segurako lerketa euskal musikan, eta horien artean dago Jofe, izango da artista konbiatua, eta sarrera salgai jarriko dira bendoren 17an, justo bira azten denean, goziko behatzitan. Orduan, justo datorren astean, bira azten dela, Inigoren urte betetzean, goziko behatzitan jarriko dira sarrera salgai, 14.000 sarrera daude, beraz lasai egon da mundu guztia. Edo ez. Ez dakit, izekula ez naz ez dut atrapaten. Momentuz, egingo dugu Ferminek esan duenaren laburpentxo bat, esan du mundu bira hasiko da abenduaren 17an, eta mundu bira amaituko da datorren urteko urriaren 4an Iruñan egingo da kontzertua. Nafarroa Arenan. Nafarroa Arenan. Eta sarrerak salgai jarriko dira abenduaren 17an, bira hasten den egun berean. Goizeko 9etan eta Ferminek esan du, lasai ibili, badaude sarrerak. Ez, guk esaten dugu, lasai ez ibili.